Zergaitik makillauta, zergaitik askasala pintauta, harri altzaten, igual ez da oso ohikoa edo ez da asko ikusten, ez? Makillatzailea naiz, orduan ez naiz aldatuko, ez jongo makillatu gabe, inoiz ez detenien ez egiten makillatu gabe, ez? Iritsi zait, uain ari dela neskak harria jasotzeko moda hori. Egia da, komentario asko entzute ditutela, ez ditela pegatzen. Crossfitetik nator, 5 urte crossfititen, orduan bai da kirolantzeko bat, esango genuke pixua altzatzeko. Izeta 6garrenak komentau zian probatzea juteko, eta probatzea junitzen, da enamoratu nintzen, kirolantzaz. Goratzen naiz aurrenengo aldia probatu nunean, moratoi ez betia bukatu nuen, arrastak, guain ja, ez dakit, oitu nahiz bezala orduan, gustatzen zait. Hilabetea txapelketa bat zeon, Zarauzko biharri txapelketa, harri baldarrakin. Nik uste guain arte dela gehien gustatzen zaiten harri baldarra. Zilindroa eta bolakin ondo konpontzen naiz, pila gustatzen zait, eta kubikoa dakat pixkatorra trabezauta. Zaiatzen naiz biak konpaginatzen, crossfita harriakin. Teknikoki ez dira berdinak, baina laguntza badala iruditzen zait. Nik uste oso polita izango ala finala. Nire bigarren txapelketa da, eta txapela eramateak izan izango zen.